Bueno, arratsaldeon, orduan, jaun Andreok eta besteok. Hemen zaudetenoi eta... argi. .eusetik jarraitzen ari zaretenoi zuzenean edo, zuei ere ongi etorri. Hori, gogoraraztea, sare sozialen bidez ari garela gaurko eguna jarraitzen traola argia sariak etiketa erabilita. Bueno, ari gara erabiltzen batez ere gubio, baina bueno. Lehenik eta behin, ezer baino lehen, eskerrak atxegako sukaldari eta zerbitzariei, hain otordu goxoa prestatzeatik, txalo igual, ez? Bueno, oso ondo, baina esango duzue. Eta nor dira hauek? A ber, bago gara bipringada, egin genuenak BDN podcasta argian, eta, bueno... Eta zer egiten duzu hemen? Nire gidoiaren arabera, argiak bidali gaitu, baina ez podcast bat egitera. Gala bat aurkeztera. Wow. Total, dirudienez, azken aldian behintzat, edo norri izan daiteke aurkezle? Baina kasu honetan bai, podcastean esaten genuen bezala, argiakoek egin digute gidoia oso argiak direlako. Edo hori uste dute behintzat. Bueno, aixi, hala ere, galara bueltatuta, esan behar da oso pozgarria dela bi urteren ondoren aurrez aurreko ekitaldi hau egin dezakegulako, azken bi urteetan online formatura egokitu behar izan dugulako, eta beraz, are poz gehiago ematen digu, hemen berriz ere aurrez aurre eta hemen egon alizateak. Beraz, bueno, hori jarraika pixka bat, barkamenak azken bi urtetako sarituei, ezin izan dutelako horrelako plan batetaz gozatu, baina, bueno, esaten den bezala, nahi dituenak eskuragarri ditu, erreklamazio horriak. Hori bai, erreklamazioak argiari ez guriz, hor egonda arazo bat, ez dakidak izuen, bitxito txiki bat, pandemia bat, COVID bat, 19 bat, eta hola. Eta orduan, bueno, ezin izan egin, baina hemen gaude eta gora bera, bi urteren ondoren berriz egingo dugu, eta jakingo duzuen bezala, gainera, ez gara geldirik egon urte hauetan. Bueno, zuetan ibai? Bai, gu bastante geldi. Argiakoak ez? Ikusiko dugu, zer egin duten. Izpi bakoitzak marra bat, izpi bakoitzak tanta bat, more urdin gorri hori, horriak dotore jantzi. Eta urtero bezala aurten ere argiako lantaldeak badu zerbait esateko, beraz hortarako datorrela Mikel Garzia eta hitz batzuk irakurriko dizkigu. Arratsaldeon.
Anerrek eta Aizeak aipatu dute, egun pozgarria da gaurkoa. Berriz ere, aurrez aurre ospatuko ditugu argia sariak. Betiko aurpegiak eta aurpegi berria gaude mahai hauen bueltan. 2020an elkartu ginen azkenekoz, gero Covidak eta debekuek hankaz gora jarri zuten dena. Eta errenkadan etorri dira giro geopolitiko gatazkatsua, energia krisia, klima larrialdi gero eta beltzagoa, herritarron pobretze beldurgarria, osasun sistema publikoaren egoera kritikoa. Gure lankide Peio Zubiriak esan ohi duen moduan, garai interesgarriak kazetaritzarentzat. Garai nahasietan asko dagoelako kontatzeko, eta modu askotara gainera, argian heldu diogu erronkari. Gaurko ekitaldia aurkezten ari diren lagunen eskutik egin dugu bertso txapelketa nagusiaren ikusentzunezko jarraipen berezia. Podcasten munduan ari gara pixkanaka eskaintza zabaltzen. Webgune berria estreinatu dugu aste honetan, beti bezala eduki guztiak lizentzia librean. Estudio bat ere inauguratu dugu argian, grabazio txukunak egiteko. Etorkizuna hori da, askotan entzun dugu. Baina papera oso presente dugu. Gure harpidedunek garbi utzi digute paperean ere estimatzen dutela argia. Zies neurketa etxearen arabera, urtez urte gora egiten ari da paperean dugun irakurle kopurua. Garaiotan ez da bat ere ohikoa, eta garbi dugu, ez, papera ez da hil. Kazetaritzak euskarri guztiak behar ditu eta. Garai interesgarriak bizi ditugu, eta garai ilunak, ziurgabetasun, haserre eta polarizazio handikoak. Kontziente gara, uneotan, zeinen funtzio sozial garrantzitsua duen kazetaritzak, eta kalitatezko lana egiten saiatzen gara. Panorama ulertzen lagunduko duten gakoak eman nahi ditugu. Galderak egiten eta erantzunak bilatzen dituen kazetaritza egin nahi dugu. Bertsio alde bakar eta dogmatikoetatik ihesi, ñabarduretara jotzen duena. Kazetaritza zintzoa. Bidegabekeriak salatzen dituena. Boterearekin kritikoa. Etxipenean ez jausteko alternatibak eskainiko dituena. Komunitate oparoa dugu. Baina kazetaritza konprometituak etxai handiak ditu. Honezkero, ia erabat normalizatuta dugun mozalegea da horren lekuko. Munduan bestalde, 86 kazetari hil eta isilarazi dituzte 2022an bere lana egiteagatik. UNESCOren datuak dira. Eta ez dezagun ahaztu, Euskal Herriko kazetari batek, Pablo Gonzálezek, 11 hilabete daramatza Poloniako ziega batean sartuta. Gure proiektuaren sendotasuna berresteko ere, gara interesgarriak izaten ari dira. Krisi boladetan eta kapitalismoaren danbateko gogorrenen aurrean, zentzu guztia hartzen baitute etxe barruko balioek. Elkartzaintzan sinesten dugu, barne antolaketa horizontaldean. Taldea batuta eta indartsu mantentzearen garrantzian. Eta gure komunitatearen konfiantza eta ekarpenak ditugu bizigai. Argiako kideak dira gure sostengu nagusia. 2023 hasiera honetan, 2022 hasi genuenean baino gehiago gara. Eta 7. urtez jarraian harpiratzak irabazten segitzen dugu. Garaiotan bat ere ohikoa ez dela jakitun, biziki eskertuta gaude. 300 etxe baino gehiagotan, 50 urtetik gora daramate argia jasotzen. Eta hoien ordezkaritza bat dugu gaurko ekitaldian. Mai horretan daudenek, horrizkina horretan, menderdia baino gehiago daramate argiaren bidaide izaten. Zenbait kasutan, gurasoek hasitako harpidetza mantendu dutelako seme alabek. Belaunaldiz belaunaldi eten ez den katea ere, badelako argia. Mila esker, Antxondo Ronsoro, Nekane Ayerbe, Mila Manterola, Arantzazu Rollo, Juan eta Feli Aleman, eta Jon eta Lukas Barandiaran. Duela gutxi egin dugun kanpainari esker ere, bagara gehiago. Euskara ofiziala ez den lekuetan, euskara ikastea erabaki dutenei bultzada emateko, 95 euskara ikasleren etxeetan doan jasoko dute argia. 21. mendean, euskara oraindik ez da ofiziala Euskal Herriko 3 eremutan. Ipar Euskal Herrian, Nafarroa erdian hegoaldean eta Trebiñuan. Zatiketa antzuri gabe, euskara ofizial eta denon eskubide izango den Euskal Herria eraikitzen lagundu nahi dugu. Euskara ikastea doakoa izango den Euskal Herria.
Komunitate oparoa dugu, eta elkarlanerako aliatu paregabeak. Ez dugulako etorkizunik irudikatzen jende ona zinguratuta ez bada. Bizi baratzeko adiskideak, lurra herriari deikari dela gogoratzen diguten agroekologia mugimenduko lagunak, inorrez dela ilegala aldarrikatzen duten enboloko kideak, argia bizikletaz eta modu jasangarrian etxeraino eramaten duten kooperatibak, dekolonialitateaz gogoetatzeko alboan dugun emakume migratu eta arrazializatuen sarea, ekonomia sozial eraldatzailean bidea urratzen jarraitzeko olatukop eta beterri saretuz, eta jakina Baltsan elkarteko kideak. Ziburuko Euskal Liburu eta Disko azokaren antolatzaileak argiarekin batera. 4. edizioa egingo dugu ekainaren 3, gorde data. Mugek bereizi nahi dutena, euskerak batu dezan. Bai, gara interesgarriak dira komunikazioan. Edabideok jauzi kualitatibo importanteak eman ditzakegu kazetaritza hobea eta eraginkorragoa egiteko. Bide horretan, administrazio publikoak zein rol jokatu nahi duen erabakitzea bere esku dago. Indar korrelazioek, botere harremanek eta interes ezberdinek elikatutako ekosistema mediatikoan, diru publikoz batzuk saritu eta beste batzuk baztertzen diren ekosistema mediatikoan, administrazioaren esku dago diru publikoaren banaketan euskarazko hedabideen aldeko benetako apustua egitea. Euskara, aniztasuna, kalitatea eta kritikotasuna oinarri izango dituen unibertso periodistikoaren aldeko apustua. Gu gure lanari utziko diogu, euskara eta independentzia ardatz. Gara interesgarrietan ere, jarrai dezagula kazetaritza interesgarria egiten. Eskerrik asko, Mikel. Bueno, Aner, orain bai, iritsi da, 34. argia sarian gonatzeko momentua. Prest ditugu Antion Mendizabal eskultoreak, mimo handiz beti bezala egindako ikurrak, eta hasi egingo gara, ez? Bai, iruditzen zait, lehenengoa izango dela ikusentzunezkoari dago. Iruditzen zaizu ez irakurri duzu, tia. Baina iruditzen zait irakurri dudala, ez? Bueno, orduan, nik esan bezala, ikusentzunezko alorreko argia saria izango da orain datorrena. Eta nori eta zergatik emango zaion, Olatz Kortak azalduko dugu. Beraz, gu baino beto egingo du. Euskal Herrian ez dugu Guantanamorik edo Abu Ghraibik, ez ofizialki bederen. Naiz eta frogatu ahal izan den, Hego Euskal Herriko eta Espainiako komisaldegietatik pasa diren 20.000 Euskal Herritarren artean, 5.000 baino gehiagok tortura sufritu dutela. Ikusezina argitara ekartzeak berez badu garrantzia, baina are gehiago asmo politikoak dituen ezkutuko praktika hori masiboa eta sistematikoa izan bada. Egia ofizialak superproduzioen bitartez kontatzen diren bitartean, herri baten tragedia isilian itxota uzteko arriskua dago. Eta horregaitik, milaka lagunen bizipenek apalategi batean ahaztuta amai ez dezaten, ezinbestekoak dira honelakoak bezalako lanak. Berriz horrelakorik gerta ez dadin. Estatuen biolentziaren biktima diren eta erreparazioarik ez duten milaka lagun horiekiko zorra kitatzen laguntzeko. ¿Lugar donde te detuvieron? Inchorrondo. ¿Cuerpo policial? Guardia Civil. Guardia Civil. Días de detención. 72 horas incomunicados. 72 horas. ¿Por qué diríamos que es un relato verídico? Si veis los movimientos físicos, no tiene una mirada fija, mira, pero está mirando la película que le está viniendo, está dentro de comisaría. De las 20.000 hay noticia con algún nivel de detalle, no voy a decir 10.000, pero casi. 10.000 torturas. Sí, de gente que incluso ahora no tiene ganas de hablar del asunto. Bueno, eta lehenengo galdera egin behar dizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura?
Ez. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki lehen aldiz idatzita utzi zuen torturatuen errealitate gordina pantailetara kalitate handiz eramateagatik, ikus-entzunezkoen argia saria karpeta urdinak dokumentalarentzat izango da. Ander Iriarte zuzendariak jasoko du saria. Eta eskeja kargiari, karpeta urdinak proiektu edeja da, baina zigarriko bide luzea izan dugu jasoin ezberdinengatik proiektu hau egin ahal izateko, eta orain da momenturik politena proiektuaren ezagutaraztea, eta publikoaren gana heltzea, eta biztan da bide horretan ezagupena importantea da. Bai proiektuarentzat eta baita ere guretzat nik Gazti Beltza filmak ekoiztetxekoa naiz eta sortu genuen iparraldean zinema sustatu eta garatzeko eta olako sariek biztan da bide horretan ere ezagupen bat ekartzen digute, beraz eskejak argiari eta hitza utziko diot orain Anderi proiektuaz mintzatzeko. Bimila baseilean Eusko Gobernuak garatutako bake planaren barnean, Euskal Kriminologiaren Institutuak informe hau atera zuen, eta nik sorte auki nuen area juteko, orpezkena juteko. Nik nire burua torturaren inguruan jakitun neukan, realitate hori banekien hemengo asko bezalak, baina ikusi ununak nea mez gaizto okerrenak askogatik gainditu zituen. Eta gogoratzen naiz pentsatu nuena, akabo, jazta, hau ofiziala da. Orain neurriak aterako dira, neurriak hartuko dira, edo jendeak kalea jendez beteko dira. Eta ez zen ezer gertatu. Zerbaiten hasierak izan behar zuenak, bazirudien askorentzat amaiera zala. Batzuk diote batez 300 arrazoi ere omen daudela honekin aurrera ez egiteko. Une horretan nik dokumentala egitea erabaki nuen. Nire ustez aitortza ez bai da soilik dokumentu bat egin sigilua jarrita aurrera. Imaginatzen aldutzute hemen gertatu diren barrabaskeria guztien ostean aitortza solik izatea etaren 874 hildakoa jasotzen dituen dokumentu bat egin, sigilua jarri eta jazta. Ez, aitortzak behar dira, memorialak behar dira, biktimak adituen laguntza integralak behar dituzte. Eta une honetan, gutxienez 5.000 persona eta bere familiei, hau, ukatzen ari zaie. Benetan, irazitun sariak etorri etezkenen artean, izugarrizko poz hartu nuen, argia saria eskuratu genuela jakitean, argia beti egonda nere etxean, ere itake holako pilak dauzka mai guztietan, urteak daramagu jasotzen, eta beti mirestu izan dut edabide honen konpromisua gure realitate integral guztiarekin. Eskerrik asko orduan argiako guztiei zuen konpromesuagatik eta eskerrik asko sariagatik. Eta orain ja, urrengo saria, prentsari dagokion argia saria izango da, eta Jon Tornerrek azalduko dizkigu irakurlearen izena eta arrazoiak. Aurrera. Kaixo, txaldeon. 2019ko ekainaren 3an publikatu zuen estraineko lana kazetaren iritzi sailean gainerako zutaben alboan. Bere aurrekoak egindako ibilbidearen aitortza moduan zera idatzi zuen. Zorrotz eta garratz merezi zutenekin, maitasunez eta samurtasunez behar zutenekin.
Eta esango genuke hitzok bere buruari ere aplikatzen dizkiola. Langile grebak, euskaldunen kontrako erasoak, bertsolaritza, euskal preso politikoak, polizia, osakidetzaren gainbehera, Irulegiko eskua, Inigo Urkulluk esan egin eta egiten egin dituenak, baita Palestina, Ukraina edota Brasilgo gertakariak ere. Egunero du aktualitateaz zuri beltzean idazten eta marrazten, humorez sarri, baina arkatza majo zorroztuta. Gai da pintzelada parearekin errealitateaz duen ikuspegia irakurleok gure egin dezagun lortzeko. Egiaz, erakusten diguna errealitatea bera baino errealagoa gertatzen delako batzuetan. Prentsasaria da Unai Iturriaga Zugaza Artazarentzat, Zugazar sinadurapean Gara egunkarian plazaratutako tira grafikoengatik. Sari honek, personalki, lan hau batek parre egingo du, baina egun askotan oso gogorra dalako. Nik inoiz egin duan lanik gogorrena da, osake, kalkuluak atera aurretik zelan egin ditudan. Edo nola ere, eskerrik asko argiari saria emateagatik, argiako kide guztioi, eta daukadan tartea baliatu nahi dut bakarrik eskerrak emateko lehenengo eta behin, eskerrak, Gara eta Naizeko kide guztiei eta personalki eta partikularki Iñaki Sotori. Bere izan zelako mahai gainean jarri zidana proposamen hau, enuen hau ulertu zergatik eta oso eroa iruditu zitzaidana bere momentuan. Baina bai, ez esan nion, neurri baten bazelako nire amets bat betetzeko edo betetzen hasteko modu bat ere. Eskerrekin jarraituz, Iñakik proposamen hori mahai gainean jarri zidanean 44 urte nituen, karrera profesional nahiko ruinoso batekin. Eta aldiz, badokat ondoan persona bat egunero, eta egun hartan ere esan zidana, zergatik ez hori da gustatzen zaizuna, saiatu, probatu ez, eta horregatik eskerrik asko Erika, bihotz-bihotzez. Ze badago jendea mundu honetan esaten dizuna hankak lurrean euki behar dituzula, eta badago beste jende bat esaten dizuna saiatu egan egiten, ezta? Hanka lurrean eukitzea gauza bada eta lotuta eukitzea beste bat. Eta gero sari honek ematen dit baita poza handia beste motibo bategatik, eta da nik 16 urtetxo nituenean hasi nuen Bertzotan plazako ibilbidea. Ordutik jende askok ezagutzen hau Iturriaga bezala eta garai baten patilaz ere izan nintzen jende askorentzako. Baina nire tira hauek Zugazar izenarekin doa sinatuta eta nire amak dauka izena, gure amak dauka izena, Josefina Zugazar Artaza. Eta gure ama da eskola gutxi, baina kultura handiko emakume bat, eta kriston poz ematen dit, bere izenarekin, sari hau jasotzek. Eskerrik asko. Jarraian, entzunezkoari dagokion argia saria banatuko dugu, eta hortarako etorriko da, kontua kontatzera Leire Artola. Txingurri txikiek taldean lan eginda, imagina ezin dezakegun indarra lortzen dute. Ondo dakite hori podcast honen egileek. Medikuaren kontsultatik atera eta bakarrik eta galduta sentitzen direnei, babesa eta elkartasuna eskaintzen dizkiete.
euren ahots gogo eta gorputzetatik. Sari hau emango diegu beste inon entzun ez dugun informazio zabala ematen digutelako, eta gaixotasunaren diagnosia jaso dutenei hautatzeko aukeren leihoak irekitzen dizkietelako. Norberak erabaki dezan nola igaro nahi duen bizitzako prozesu neketsu hau. Gainera, saioz saio gogorarazten digute osasun publikoa ere oso gaixo dagoela, eta baldintza duinak aldarrikatzen dituzte osasun langileentzat zein erabiltzaileentzat. Feminismo ardatz, jendarteari deseroso zaizkion pertsonak eta realitateak mikrofono aurrera ekartzen dituzte. Eta gordin bezain goxo, hitz egiten dute urrun nahi ditugun minei eta beldurrei buruz. Tabuak atzean utzi eta naturaltasunez kontatzen digute oinazearekin ere gozatu daitekeela. Bizi, minbizi, ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zato zinurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Behin eta berriz errepikatzen dute minbizia ez dela arroxa, baizik eta marroi izugarria. Baina podcast hau biziminetik egin dutelako, entzunezko argia saria Inurri elkartearentzat da minbizi podcastagatik. Etorri mesedez, Olatz Mercader, Julene Ilarramendi, Jurdina Arnau eta Miren Cuerdo. Beteta gaude, Leirek esan duen bezala, gure lema da minbizia ez dela arroxa, minbizia ikaragarrizko marroia dela eta marroi hortan pink baino punk gehiago gara. Baita gure podcasta ikusi edo entzun baldin badezute, badakizute ikaragarrizko talde lan kolektiboa izan dela, bai eskuzabaltasunez parte hartu duten emakume eta adituena, bai mikrofono eta kamaran atzean egondian Inurri txikiana. Beraz, sari hau, denona, guztiona, zuena ere, bada. Bueno, niena izain ona orduan irakurrengo izuet. Eta hori guztia euskaratik eta euskaraz. Oso importantea delako, minbizia bezalako egoera batean zaudenean, zure ama hizkuntzaren goxotasunez informazioa jaso ahal izatea, edo bertxotan ere minbiziaz aritzea. Minbizia euskaraz bizigarriagoa zaigulako, lan hortan jarraituko dugu. Errealitatea eta gardentasuna erakustea gustatzen zaigu, eta minbizia pasatzen ari diren pertsonak gure elkartearen erdian jartzen ditugu, behar duten ahotsa eta lekua emanaz. Horregatik egiten ditugun kanpaina edo egutegietan beraiei dira gure modelo eta protagonistak, eta aktibitate hauek ere terapia bezala erabiltzen ditugu. Eta norbaitekola 10 euro bileten bat ola sobra malin badaka, maleteron kriston egutegi pila dazkau eta nahi dunak erostia daka. Gure oinarri handiena da bakoitzari bere bidean laguntzea, entzutea. Ez bai dago aukera zuzenik, ez okerrik. Ez da hobea kimioa hartzen duena, edo kimioa uzten duena. Bularra errekonstruitu egiten duena, edo bularri gabe bizi nahi duenak. Guk ez daukagu inungo soluzio magikorik. Guk minbizia duten pertsonei lagundu, babestu eta beraien erabakiari garrantzia ematen diogu. Epairik gabe. Niretzat ez da erreixa euskeraz hitzeitea, Kataluniakoa naiz, baina, Sari honek erakutsi digu bide honetik goazela. Minbizia, heriotza, ekuazioa. Txuri beltzeko bizitza eta biktima irudia apurtzeko. Minbizia duguenen ere, gu geu bait gara. Letra guztiekin. Eta hori aldarrikatzen jarraituko dugu. Osasun sistema publikoa eta ikerketarakin batera. Ta, badakizue, denok hilko gea, ta zein godeu? Hil arte bizi!
mila esker. Eta gogoratu egutegiena, gero azaroa iristen da, eta esaten duzu, ez daukat egutegirik, eta urtarrila da, osake. Urrengo saria da interneten egindako lan honenari dagokiona. 2023koan nori eta zergatik emango diogun Aloña Soraluzeren eskutik jakingo dugu. Kaixo, arratsaldeon. Sare sozialek sekulako iraultza ekarri dute komunikazioaren mundura. Herritarrak komunikatzaile bihurtu dituzte, eta horri esker, berehala jakin dezakegu protagonisten zuzeneko lekukoen eskutik zer gertatu den munduko edozein txokotan. Txioa hemen eta txioan gabiltza, baina txoria munduko bigarren pertsona aberatsenak erosi du, eta aurten ikusi dugu kristalezko kaiola gero eta estuagoa dela. Agerian geratu baitira, garden kolorez barnizatutako barroteak. Eta nik txoria nuen maite, pentsatzen dugunok, bihotzez eskertu dugu txoria eskuin muturraren bazka bihurtu den urtean, sare sozialen, zoologikoan beste animali bat ezagutu izana. Izan ere, software librearen militante euskaltzale batzuek jada 2018tik beste erabatetako habitata martxan zeukaten. Sare sozial hau deszentralizatua, publizitaterik gabekoa, eta badira bi komunitate euskarazkoak urte osoan euskara hutsean bizitzeko aukera ematen digutenak. Eta harrigarria bezain txalotzekoa da, sare sozial honetako euskarazko bi komunitate horien artean ez dagoela borrokarik, girona dago eta elkarren artean federatuta daude. Aurtengo interneteko argia jasoko du Mastodon sare sozialeko euskal komunitateak. Hau da, aipatu ditugun euskarazko bi komunitateen sortzaileek mastodon.jalgi.eus eta mastodon.eus. Eragile hauen denen izenean datozela Lorea Arakistain, Beñat Irasuegi, David Martínez, Jaiz Arrizabalaga, Asier Iturralde eta Eli Pombo. Eskerrik asko argia Mastodon euskal komunitatearen lana saritzeagatik. Azken 5 urteotan gauza asko ikasi dugu. Baina gure komunitatea euskararen arnasgune eta arigune iraunkorra izan dela azpimarratu nahi dugun, azpimarratu nahi dugun lehenengoko gauza. Eta hau ez da bereziki euskal instantzia biak dinamizatzen dugun kideon lanaren eraginez, edo ez behintzat zuzena. Baizik eta instantziaren komunitateko kide guztiek hizkuntzarekiko duten eguneroko jarreragaitik bakarrik. Beraz, sari hori komunitateko kide guztiei eskaintzen dotzagu banan-banan. 3.000 baino gehiago dira, 4.000 baino gehiago parkatu, ez doaz, denak aitzatuko. Euskarak bizirik iraun behar badu, euskaltzaleok barneratu beharko dugu burujabetza teknologikoko ariketan, software librean, eta ezagutza eta kultura librean oinarrituta eskaini beharko diogula bere bidea behintzat interneten. Mastodon bezalako ekimenak erakusten digute hainbat jenterentzat helburua ez dela sare sozialetan ahalik eta irismen handiena lortzea, eta badirela alternatibak adimen artifizialetik, algoritmo maltzurretatik, publizitate impactutik edo atxikitze politiketatik haratago. Sare hauetan eta bereziki Euskal Mastodon komunitatea mikroaudientzien sostengua, elkarlana eta komunitate sentipena dira nagusi. Baina etorkizunera begira ere badugu lana. Agian momentu egokia da Euskal Mastodon komunitateak eta oro har Euskal Fedibertsoak
ditugun erronkei aurre egiteko. Adibidez, emakumezkoen presentzia handitu eta bermatzea, ikusgarritasuna bermatzea, erabakitan parte hartzeko bide parte hartzailego eta horizontalagoak diseinatzea eta plazaraztea, eta oraindik gurean lur hartu ez duten euskarazko zenbait eragile, proiektu, bide egokia eskaintzea gurera etortiko. Eta hasi bezala bukatu nahi dugu, eskerrek emanez. Oraingoan Dina Jostini eta Izarkomi euskal komunitatea sostengatzen duten zerbitzariengatik, eta bereziki Libresaleri bere lan militante eta NKS-arekin ehunka eta ehunka itzulpen egin dituelako azken 20 urteetan. Besteak beste, Mastodon komunitate eta instantzia biak sustengatzeko erabiltzen dugun softwarea. Beraz, txikitu beharko dugu zati askotan saria, ze guzti horiei eskaintzen dutzagu. Eskerrik asko Argia. Bueno, hau ere aurrera doa, eta gaurko 5. saria edo, ematera gonbidatuko dut Jenofa Beroko Irigoin, berak emango baitigu kanpainaren sariaren berri. Atxaldeon. Garaipenak behar izaten ditu mugimendu batek ilusioz aintzina egiteko. Lorpenik gabe nekeago izaten da denboran irautea, beti bada indarbehitzearen eta indarbehien erakartzearen kezka. Badirudi, saristatzera goazen horiek ez dutela jangura hori. Badirudi haiena, ahno onaren gisara doala urteen bortxaz onduz. Urte luzeak dira alta, lortu gabeko helburu izaten segitzen duela haienak. Eskubide behar lukeenak legeak babesturiko urraketa izaten segitzen duela. Baina, aintzina doaz, irudimentsu, koloretsu, ihitsu eta ejadikal. Biak eta etzi, egigintzak eta euskalgintzak beharko duen belaunaldi behiarentzako sekulako eskola da. Gaztetxoak ditu lehen lehoan, ondoan dituztelarik haien guraso eta irakasleak. Okupazioak, desobedientziak, gizakateak, petizioak, irakaspenez beteriko bojoka esperientzia dute. Guzi horrengatik nahi izan dugu azterketak euskaraz kolektiboa saritu. Etor daitezela Mañolo Ezpelet, Araitz Etxegarai eta Maialen Arispuru. Mila esker jainitz sari unentzat, eta nahi genuke baliatu sari hori egitzibitu dugulako azterketak euskaraz kolektiboaren izenean, jaiteko gure hizkuntz eskubideak zabaltzen dituela Frantziak estatuak, ez ditugulako azterketak osoki euskaraz egiten al. Eta naiz eta ekintzak antolatuz eta mugituz, emaitzak ez ditugu bortxaz lortzen. Eta beraz, orain argi da eskualegiaren kontrako mespretsua dela, eta ez ditula bakarrik erakasle, ikasle eta gurasoak unkitzen, baizik eta eskualdunak. Bai, eta hizkuntzarekiko hizkuntzaren kontrako
kontrako... Zapalkuntza da. Beraz, deitzen ditugu Euskaldun guztiak gurekin borrokatzerat eskubideen lortzeko. Euskaldunen eskubideen alde eta azterketak euskaraz pasatu arte. Ikasen ondotik helduak, beraz, sehaskaren heldu guzien partez, langile, guraso, mil esker hainitz sari horientzat, guetako ezagupen biziki importanta da. Egia da, beraz, sehaskan eskoraz azterketak pasatzeko aldarrikapena aspalditik hor dugula. Hori da, zerbait emeki laiki duguna, baina azken urteetan, hor ministro baten erabakiaren ondotik denankaz gora botatu izan dena, eta lehen aldikotz, sehaskaren bizian, gibelapenak bat dira, gibelen handiak. Horregatik azken urteetan azterketak eskoraz batzordea osatu dugu, hor beraz guraso, ikasle, langile desberdin. Erran bezala, beraz, ekintza mota biziki desberdinak antuatuak izan dira, okupazioak, kamiseten egitea, sare sozialak, hainitz, gizakateak bordalen eta gauza hainitz hor asmatzen dira. Zuzenketa alternatiboak ere antolatu ditugu, beraz, herri elkargoaren lakuntzarekin. Eta hementik goiti, beraz, koska gira, ez dugu amore emanen. Eta pentsatzen gure ikasleen eskubide linguistikoak urratuak direla. Eta haien eskubideak urratuak dirarik eskualdun guzienak dira zangopilatuak. Beraz, udaberri hortan mobilizazio erraldoia prestatzen dugu eta 7 probientzitako beraz eskualtzare guzien sustengoa beharko dugu, beraz adiegon, laste arte eta gora euskara. Eskerrik asko, eta iritsi da honen bestez, gaurko azken argia sariaren emateko unea. Merezimenduzko argia saria norentzat izango den Lander Arbelaitzek argituko dugu. Injustizia larri bat oinarrian duen saria da ondorengoa. Urtebete egingo da laster kazetari batek Europa ipar-ekialdeko espetxe hotz batean bere oinarrizko eskubideak nola urratzen dituzten ikusten. Freelance bat, edabide edo estatu baten babes agerikorik gabe, egoera latzorri aurre egiten ia bere bakardadean. Zerbait azaldu aurretik, lehenik eta behin zerorrek ulertu behar duzu, bestela gaizki goaz. Hala zioen, eskola zarreko kazetari honek, ekaitz perfektu batek erdi-zerdi harrapatu aurretik. Epaiketarik gabe preso, bere aurka fundamentuzko frogarik aurkeztu gabe, bahitua dauka Poloniak. Eta bere burua publikoki defendatu ezinean utzi dute komunikatzaile hau inkomunikatuta. Inguruko lagun eta senideak ez dira besoa gurutzatuta geratu ordea, eta gaur egun Pablo Gonzalezen kasua injustizia bat iruditzen bazaigu, hor beraiek egin duten lanak zerikusi handia du. Bere emazteak egindakoak batez ere. Espetxean sartu zutenetik ikusi dugu berdin hedabide handietan naiz txikietan, legebiltzarretan edo gaztetxeetan. Behar den leku guztietan, beti, injustizia salatzen, senarraren askatasuna aldarrikatzen, gertatu dena etengabe audientzia berriei kontatzen, indarra transmitituz eta batez ere beti duintasun osoz. Eta bide batez, kazetaritzaren defensa egiten, azken aldian elite ekonomiko eta politikoen hain esaneko ikusten dugun ofizio honi gogoraziz, zintzotasunean dagoela bere funtzioa. Kazetaritza independiente eta askeri gabe ez dagoela demokrazirik, eta Pablorekin egiten ari direna kazetari guztion aurkako erasoa dela. Telefonoz askanengu izen zan, otsaien 28ko goizien, bera deitzu dozten Poloniatik, esateko atxilotute dauela, eta beran abogau eri deitzuteko, da beran amari parte emoteko. Berari, elikadura jateku bideuelako, zebertan emoten zuen azbestan haiku, erron, badeko ekonomato batetan erosi altuz gauza batzuk, eta horreri buruz bebai. No se ampara en las acusaciones que vierten sobre él, ni en la gravedad del delito del que le acusan. Bai, karta guztizetan esaten deu, eitxeko zarati, aldarrikatzeko beran errugabetasune, berak sekreto sumarioan ez deizela gorde ezer, atara deizela dana, ez tekola ezer eskututeko.
justo dala aproba jarraipena itxeko, ez teizen geratu isilik. Merezimenduzko argia saria zuretzat da, zure izenean, borroka honen arpegi bilakatu zarelako, Pabloren atxiloketaren injustiziari oihartzuna eman nahi diogulako, argia osatzen dugun komunitatearen bultzada transmititu nahi dizugulako, eta batez ere, merezi duzulako. Txalo zapara handi batez, ardezagun Oiana Goiriena. Arratsaldeon, eskerrik asko da hori. Nitzako hori izugarri da, sari hau jasotie, eta plazer ondino handi jaue argia itzen zuen okin hemen egotie. Oindala 21 urte edo argiako arpide dun izeti erabakina benin, esan izen bale ustie, handik eta 20 urtera sari bat jasoko nabela argia sari bat, enaben sinestuko. Eta hemen hau gaur ondino sinestu ezinik, haitzu ezinik zelan okurridu iatzuen niri sari bat emotienik ez dutenin ezerrein. Landerrek ondo esan dauen modun, eindoten bakarra izen da kazetarizen galderari erantzutie, eta elkarrizketa eskaera guztizeri baietza esatie, nire senarran egoeria saltzeko eta salatuteko, beran hobe beharrez edo beran mesedetan nabilen ustetan, baina nik neuk ez dut horrek inungo merezimenduri dekonik. Dinozue bebai, sari hau merezidu dutela, prentza askatasune aldarrikatu dutelako hori bai egiz da, eta jarraituko dute itzen, gizonean egoeri salatuten jarraituko duten modun, jarraituko dut salatuten, ez da hola prentza askatasunik, jarraituko dut eskatuten kasetaritza independiente eta komprometidue, eta jarraituko dut esaten bebai, errelato bakar eta unibertsal honetan, albo batera jutera alegin duten dizen kasetarizen biharri zena. Naiz eta garesti ordaintzen dan. Beraz, eskerrik asko argia zeueri eta Lander zuri bebai. Eskerrik asko. Eta honekin akabo gala? Hala ematen du. Hemen jartzen duen bezala, pertsona asko osatzen dugu argiaren komunitatea. Langileak, beren diru ekarpenekin proiektua indartzen dutenak, kolaboratzaile onak, gu bezalako kolaboratzaileak, guztiok gara argia jendea. Baina guztiok ez zarete jende argia, ez motibatu. Bueno, denon izenean edo denen izenean ez dakit oso ondo. Denon. Zorionak saritu guztioi, eta batez ere gaur urteak betetzen dituzuen, oi ez? Mila esker Atxega Jauregiari, hemengo buru den Emilio Dorobati eta etxean bezala zaindu dituzuen langile guztiei. Batez ere eta bereziki gure maikide izan diren teknikari lanetan ari direnei, ez? Eta ez dira atrebitu hau gidoien jartzera, baina eskerrak gidoia egin diguten, eta hau antolatzeko lana hartu duten argiako pertsona jatorroi denei. Eta nola ez, eskerrak guri aurkeztearren, ez? Oso ondo izan. Gainontzeko horixe, ondo izan eta gogoan izan, presarik ez dugunok tartea dugula tertulian jarraitzeko. Ondo segi.